Bueno, gauean borrukak egingo ditugu. Ario, panpox, musu, leoikumea, artaburua, tira panpox, musu. Berando egingo zaigo bioi. Bai, gaur nire txanda da, gauera arte, bai. Ipuin bat kontatiko dizut, konforme. Asko jan jangelan, mutila hundia eta fuertea izateko. Tira, neretzu kalde egingo dizut. Gainera, deskuidatzen bazara, atea itxiko dute ikastolan. Antxon, mimoso, bere amatxorekin ikastolara doa alai eta pozik. Musu, panpoz, txemarik gabeko bihotza. Kotxetik jaitzi eta eskuarekin agure girondoren, bizkarra ematen didanean, nola gustatzen zaidan Antxonen ibilera. Gerriaren mugimendua, zorbaldak ia mugitu gabe, eta belaunak asko tolestu gabe. Buelta berriz bai, ario. Gerriaren mugimendua zamarraren azpitik, eta hobe udan zamarrarrik ez daramanean. Landare bat naiz, eta nire sustraiak lurraren sabeleraino jaisten dira. Lur lehorrak, bustiak, ondartsuak, ikatz koloreko lurrean zehar. Lurraren sabeleko bero usaintzuaren bila. Lurraren sabeleko zuzko odola sustraien muturretatik sartzen zait, zuriloa sudurreko hegaletatik sartzen zaizun bezala. Eta belaunean kilimakoak egaten dizkit. Sabeletik gora, odol lore kolore usainek egindako bola bat igotzen zait, eta ez du burukoaren gainean arrastozikin ikusten. Musu, potxolo, ni bizitza naiz, eta ukitzen dudan guztia bizirik egongo da. Ario, gauera arte, Antxon, nire beso artean estutzen dudanak ez du sekula hotxik izango. Ario, panbox, samarraren azpian gerria dantzari, lore kolore usainezko bola bat gerritik gora, bularrean lehertzen zait, ni bizitza naiz. Gero arte, gauera arte, hankartetik kolakauzko mukirik ez, baina lore petalo zuriak. Gero arte, panpox, tximeleta zuriak dantza bat irakatzi nahi dio baleari, zuretzat bakarrik, baina baleak ezin du mugitu gerria zuk bezala. Gauera arte nere, asko jangero jangelan.